Zer moduz, ondo? Ondo. Fijatu naiz, gaudela igual repeinatua. Daniel ere bai, zure bai. Bai, lehenen, bigarren aldia da, bizitzan probatzeten haula oso modan dago. Oso guapa zaude. Eskerrik asko zure bai. Eskerrik asko. Kontua da, Donostiarra zarela, intxaurrondokoa, eta esango nuke, zuzarela hemendik gertuen bizi dena. Bai, gerrazia inditze, goizean bidali dazue eskatzen beda kilometrajea eta bar ordaintzeko, eta esan ez, bueno, oinez jaitsi naiteke, edo bederatzi hartu ezakitzen balio duen bederatziak zehazki. Mugiarekin egiten detelako, baina, bueno, hori da prezioa. Badakigu, ere bai, eta ikuslek ez badakite, la resistencian egon zinela. Buf, bai. Buf? Bueno, bai. Zergatik, hau akaso hobea da? Zer moduz, bronkanorekin? Ondo, jende guztia galdetzen dit, baina egia esan... Osea, ez gara originalak. Ez naiz gogoratzen. Osea, da pixkat, oroitzapen traumatiko hauek bezala ez dezuna gogoratzen, ze gertatu zen. Eta, karo, kontua da, niri deitu ziatela igual 3 bat ordu lehenago. Ostras! Jumeartzen Dani Martin. Bera jumeartzen. Baina antza ezintzun, deitu ziaten, eta horra zaldu nintzen. Ze dauka bronkanok nik ez daukadana? Uste izerdi pila daukala eskuetan, ez? Berak esan duelako, ezakit. A ber, ui ba, ezakit. Zu ere zauditze egiteko, Ja, nahiko. Ojo, Gantzeko. Ojo, vale. Daukatemen apuntatuta, berez badakit, baina da rekurso bat hori esatea, bale? Estrenatuko dela zure urrengo pelikula, Faisaien Irla. Azalduko zen iguke zertazoan? Bai. Bueno, hau da, Hendaia eta Irun artean dagoen mugan, denok ezagutzen dagoen mugan, aspaldi gertatzen dene problematika migratorio bat. Zeina oso gertu gertatzen den, baina egia da ez daukala hoi hartzuna handirik ez, eta kontua da, jende pila bat dabilela horre migratzen, Afrikatik datorren jendea, eta aurkitzen dira muga inesperatu honekin, egia da ez dutela muga hau ezagutzen, eta, zailtasun handiak jartzen dizkiete bertara basatzeko, polizia dago 24 orduz bertan, eta gai honen inguruan, gorpu bat agertzen da, Faisaien Irlan, ez dakitak izu, baina, Faisaien Irla da, bertan Irun eta Hendaia artean dagoen irla bat, eta da munduko kondominiorik txikiena. Urte erdian espainola da, eta urte erdian frantsesa da. Eta orduan, gorpu hau agertzen da justo botere aldaketa hortan, ez? Eta ez du inork erantzule egin nahi, ez Frantziak eta ez Espainiak. Orduan, trama bat gertatzen da, eta nire pertsonaia hasten da, bilaketa batean, nolabait. Esan duzu, Espainia edo Frantzia, baina izaliteke Ipar Euskal Herria edo Hego Euskal Herria. Claro, dago asuntoa. Vale. Txoritxo batek esan digu, daukazula harreman berezi bat dordokekin. Bai. Ez dakin horren txoria, esan da superrarra sonatzen, du. Ez ara fetitxista, ez daukazu fetitxe bat. Dordokekin bizi naiz. Mitikoa umea zeranean dordokako paritzen dizkizute, oso gauza txikia dira, gauza anekdotiko bat, ez dena mugitzen. Klaro, hazi egiten dira. Zenbat? Bueno, ez gehiegi. Nire dordokeko olako tamainoa dute, baina ezke 20 urte dituzte. Orduan, karo, ez daukatan nahi arrebarik. Imaginatu dordoka bat bigotearekin. Askotan pentsatzen duten gauza bat da. Claro. Vale. Ez bigotearen azeazki. Baina, nik nire dordokak tratatzen ditut oso maitagarri, ez, nire alabak. Baina, claro, dordokek 30-40 urteko esperantza daukate, bizi esperantza. Orduan, nire dordoka dira Antonio eta Mariaje, dira bi pertsona heldu, funtzional, ez? Dordoken munduan dira bi dordoka heldu. Vale. Orduan, kontra esanak. Antonio eta Mariaje ez dira berez? Nola daukate izena? Gorri eta Naike. Gorri eta Naike? Bai. Segundutxo bat. Vale. Sartu behar da baten bat, belarritako, jartzeko ondo, zera, lasai, Bai. Dena ondo, ez? Bai. Txalo bat, ega!
ia baten bat konturatzen den gero. Igual egiten dute, zazpi diferentziak, ez dakiz zer. Bueno, sin más. Vale, kontatu behar nuen anekdota bat. Eta da, guk txikitan, etxean geneukan mitiko, hori dordoka txiki bat, mitikoa, ez dakiz zer, eta amak fruta denda zeukan justo behan. Bueno, dordoka, ez dakit leyenda baten, Osea, kontatzen da etxean. Behin, dordoka atera zen, zera piztinatik, joan zen balkoira, egin zuen balkoitik salto, eta kasualidadez, jauzi zen nire amaren dendatik, atera zen senyora baten poltsetan. Wow! Letxugekin, osea, diot, hori, dordoka horren puto ametsa. Osea, dordoka ninja, claro. Claro. Oso fuertea da. A ver, okerna berak berezi ez egin naizula eta etzionaten utzi, osea, itzuli behar izan zen etxera. Ja, baina, ez dakit. Gero bueltatu zen berriro, claro. Claro, oso ohikoa da botatzen dira. Osea, ez daukate botatzen dira. Ez dute nahi, baina botatzen dira. Vale. Da, nire biztako beldur handienetako bat. Vale. Benetan. Lehen aipatu ditugu, saiondako redaktoreak eta ilustratzaile bat ere badugu, bueno, ilustratzailea ez denak, egin dizkigu 3 marrazki, 3 ilustrazio, marrazki ez, ilustrazio, eta pertsonaiak sortu ditu dordokekin. Wow. Ikusi egingo ditugu, bale? Ilusia egiten dio, así que, bueno, ikusiko ditugu. A ver. Ai, pitxi. Hau da, dortok doktorea. Dortok doktorea. Dut ez daukala, azalpen gehiago ez da behar. Oea eta dena dauka, oea, lehioa. Oea, ez dakiz zer. Hau da, dor.doc. Vale? Dor.doc. Eta hau da, Rupert Dordorika. Oso ondo. Zalo bat, geñatik. Bastante fidela. Bai, hau ez duzu ebiba zueken ikusiko. Besterik gabe. Bale, orain, apur bat, bueno, serioago, ez? Baina, hasiko gara aktorearen bizitzaz. Eta, ze esango zenuke dela, zure lanaren inguruan jendeak ez dakien zerbait. Gure lana, basikamente dela, itxoiten egotea. Vale? Itxoiten egotea eta frutu lehor pila bat jatea. Eta gominolak. Osea, da hori. Zer gehiago, zer ezakien jendeak. Ez que ezakit da, oso mundu normal bat, gero, Osea, dira oso ekipa handiak, jende askorekin zaude denbora guztian, hori horrela da. Nik uste, jendeak uste duela, aktoreen bizitza lanean gaudenan glamurosoa dela, baina ez da bat ere glamurosoa. Osea, igual botatzen zu siesta makipeluko baldosetan hor jarrita, ez dakit noren txamarra, ez dakit nola, eta aulki bat ez dakit nola, eta daukazu denbora pila batzutan zenen artean, eta bar, orduan ematen dira egoera superarraroak, eta bai izan daiteke pixka mundu prekarioa, nahiz eta ematen duen ez. Estafatu zaituzte inoiz? Ez. Super sorte hona daukat gauza gietan. Nire laguna gaxi, estafatu dute, bizitzan 17 aldiz, galduitu ezakizen bat bizikleta, karterak, mobilak, lapurtu diote, eta estafatu zuten behin, enpresa batekin, puentin enpresa batekin kebratu zuen, ordaindu zuten guztia, etzioten ordaindu. Ezakiz zebarien ezen kontatzen bere gauza. Ja, esan marruen igual, etorri bar da, bera konta. Gomidatuko dugu igual beste saioren batean. Vale. Eta, komedia romantiko bat egingo zenuke sekula? Claro, baiet. Vale. Bai, desiatzen. Desiatzen? Ez que beti sartzen haute hor, papel hortan emakume seria, gogorra, zakizer, Hortze daukazu zure kamara, nahi baduzu, eskatzeko, komedia romantiko bat egitea, bai, hortxe? Claro, hauxe, 6. Esan beharra dago, Euskal Herriak ez daukala Julia Roberts versio euskaldunik, eta, bueno, nik ikusten dut hor karentzia bat, zulo bat, kubritzeke ez, eta hemen nago, ez?